Kalakariok, gauko saioan euskal gizartea kuskuseroa den edo ez aztertuko dugu. Bueno, ba, netzako euskal gizartea, ba, ez da bat ere kotila, ez? Niri behintzaitetzea itala iruditzen. ETB baten adibidez, ba, ez dago bihotza edo horrelako programarik, eta hori, ba, esanguratsua da, ez? Ba, nik uste dut euskal gizarteak behar duela horrelako informazioak guztiz beharrezkoa dela. Ba, niri ez zaiton giruditzen, Markos, nori interesatzen zaila adibidez, ba, Kike Amonarrizek, ba, adibidez, zenbat andrega izan ditu jakitea, ez? Ba, niri adibidez, bai. Ba, nik entzun duden ez, Kike Amonarrizi Tolosan pitxabra ba deitze omen diote. Hori ez da. Bai, bai, eta horrek esan nahi du, mi luzeaz aparte, beste zehose izango duela, luzea. Eta beste bat, Garaiko Etxea ere, Zarauzko playa nudistan larrubixik egote omen da. Zein da, Kike Garaiko Etxea? Joder, Markos, eske zara enteratzen, tio. Markos Garaiko Etxea, esaltzen ba, Kike Garaiko Etxea. Bai, Markos, bai. Bueno, zabaldak izue Tosakek seme izkutu badaukala zubietan, no? Bai, Tosakek utzi zuen bere hazia zubietan, bai. Uztu aldietan sendo, gure galestarra. Ze uztu du, Garaiko Etxean? Markos. Eta beste bat, ba altzenekiten Angel Mari Peñagarikaronen sudurra silikonazko implante bat dela. Ba, nik entzun da neukan, ba, hegazkin batean lertu zitzaiola, ez? Lertu zini, Amonarrizi? Eta Josean Tolosak berak ere, ba, omen du... Bai, telefono dei bat omen dugu zuzenean. Ez omen du izena eman nahi. Aurrera, Gabon! Hi, erdi ostoa. Lego lanbateko zehuzea haikatzen maldimak, begaina zida jungo txori txikioi, haitu alde. Ze pasatzen, ze pasatzen? Ez gaitezen desbideratu, Koldo. Gurekin dugu Iñigo Agirre! Gabon salieron eta Gabon gurutxurtu! Ze dakarki guztu, Iñigo? Bagaur kalean izan gara eta hau zekarri zuet. Kalamarrak eta kroketak! Eta Iñigo Agirren kalamarrak jaten ditugun bitartean, jakin dezagun zer dioten ikusentzuleek. Aurrera, Amaia! Gabon, Zabi! Ba, 180ek dio mutur luze utzak zaretela. 115ek dio ea zuen kontuetan zergaitik ez zareten sartzen. Eta 105ek dio, Zabi, eguzkitzeren benetako abizena... Mila esker, Amaia! Eta hausin izan da guztia kalakan. Batornaztean ere, hementxe izango gara. Izan, untxa! Zer lehentuzitzaion kulturik?